Epa, lagunak hemenga de vueltan, orain honetan Strike Suit Infinity jokoarekin, eta zengo zuen nola de Montero okurritzen zaizu jokonen gameplay bat egitea. Bueno, oso simplea da. Duera aste pare bat, edo aste bete, edo ez dakit zenbat gutxo gara bera, inditoteren Facebooken ikusi nuen inditoteren komentario bat Strike Suit 0-ri buruz, eta utzi nion komentario bat esan ez, bai, oso joko ona, gainera, dauka bi parte, hau da bigarren atala, Strike Suit Infinity, eta bar. Eta gero, aurrera joana pentsatu nuen, eta zagatik ez dut egiten gameplay bat, eta usten diet hortik Twitterrean gutxienez linkatuta, eta hola nahi badute gero, Facebookera linkatu ikus dezaten peskandolakoa den jokoa, jendea ikusi alizateko, eta esan nuen, ideia hona da, egin behar dut. Eta horregatik gaude gaur hemen, nahiz eta Strike Suit Infinity jokoien bigarren atala izan, osea, Strike Suit saga honen bigarren jokoa izan, benetan itxelakoa da, osea, grafikoki super polita da, ea azten den ja partida. Oso joko gomendagarria, ez nekien indiak zirela, Strike Suit 0 gutxen ez india da, Infinity jazta oso india den edo ez. Beheratu beharko nuke, baina ez dut deala, gutxen ez enpresa edo, igual zurazki zer izan zen lehenengokoa eta gero ja, lortu zuten ez hau ja, ez, betiko burruko hori non dago india izatearen muga. Baina, bueno, eta, hemen gaude gaur, ikusten zunez, edo entzuten duzunez, kendu diot musika, bada espada, baina musika benetan bikaina da. Ikusten duzunez da, burruka, espazioan zer, simulatzaile burruka, egazkinen simulatzaile burruka bat, bale? Osea, bikaina, benetan bikaina. A ber, hemen dago bat. Eta, jartzen digu hor. Epa. Torpedoekin joango gara, hor, super ondo. Zeba. Apai. Asistentzia. Zaude. Venga, fuera. Eta guretzako. Ole! Ondo. Ondo. Venga, bestolea datxo bat. Beitu, gesto berezi bat ematen digula diru kantitate nahiko txo, bale? Osea, berezia da, target hori. Eta topatu behar dugu, ordo de beste horiek. Joango araien bila, lasai. Kontuz, torpedoekin. Fluxa suprondo etorriko zaigu gero. Zakagu shield. Zakagu adesi. Epa. Ondo, bat gutxiago. Nego bestea, tio. Jondar gara. Ona bereziaren den, bila. Misil pare bat botata, listo, egin da dago. Eitu hor dago. Honen kontra egingo dugu fluxa, ikusiko ze katxo guapa da. Nia metro. Ez ditugu misilik. Beitu. Venga, oleada de... Oh! Cago en la leche, justo, gehiagik tardatu dugu. Me cago en la leche. Horiek ematen digu diru kantitate berezia eta bar, oza... Epa, ez gara heltzen. Honen bila. Denbora bat dago gainera ere, osea da pizkata kontzartelo. Ondo. Oza, dau, neko ondo dago joko egin. Oza, ikusi, gainera grafikoa ikusten duzuenez dau. Super polita egin da, super polita. Epa. Hori, simulatzaileak guztoko baituzue, flipatuko duzue. Gero dago egiteko, nola egiteko... Epa. Torri hona.
Venga, ondo, primeran, listo. Eta ez dut horrekin ja guztiak egin da. Vale, primeran. Lortu dugu road complete bat, salatu dira denak. Salatzen badira aliatuak diru, osea, extra bat ematen digute eta lakoak. Hau da, osea, hiperondo egin da dago jokoa, benetan. Hiperondo. Ez dugu asko jolastuko, pizkatxo bat, olan pizka bat gameplay txikitxo bat erakusteko, ikuste ezazuen, zuek nolakoa den. Orain jamaitu dugu nivela, orain ikusiko dugu zer lortu dugun, eta zenbat lortu dugun, eta bar. Hor ikusten dugu, bueno, eskabatu zeigu hor C, hau da izan da gure eskotla. Zazpikil, ez dago txarto. Bonus 1, kredito eskerrik asko. Neste, eta orain hemen ditugu, hemen ez. Bueno, hil ditugun gaiztoak eta bar. Eta hemen ditugu ja gauza ezberdinak nivelak igotzeko, eta bal gure tope, gure generalei, eta bal, bueno, momentu zikoko dugu niveltxo bat, eta hartuko dugu fighterrak. Vale. Eta, bueno, arma berriak eta, baina, bueno, momentuz mantenduko gara, eta zuzenean, bigarren oleadaren bila joango gara, hor ditu gure fighterrak. Hor! Kaixo lagunok. Wave incoming, nondik? Topatu behar ditugu. Distortzio bat. Abit hor daude. Ondo. Ole! Torri! Misil al kanto. Ondo. Ja, ikusi dut, lasai. Ole! GG, eskapatu da, kabroia. Lase. Transportea lasaituko gara. Eta gero jongora beren bila. Misiak gero saiesteko dago daude. Ez dakit nola botatzen den, ez dut gogoratzen, baina badago... badago forma bat, Ondo. Pikutara. Kauen, torri hona. Hori pikutara, Ix. Tengo. Ondo, bat gutxiago. 2000 metro. Bueno, lasai, batzutan gertatzen da, denetara ezin ez egon, joder. Venga, gero ere badaude, hainbat oro daude nivel berezek badaude. Galdu dugu nabe bat. Ondo, bat gutxiago. Venga, ondo. Ondo, bat gutxiago. Ipa. Hor dago bat. Dugu beste lagun bat. Eta hau, egin dugu hau, markatzeko deketa gehien. Eta pumba! Simpleeki. Eta honekin gero konbak gaude, eta... Jongo gara mendik, kaskatuta gaudela. Las. Ondo. Konbak lortzen, noski baiet. Zenbat lagun ditugu, ja, bi bakarrik. Jode. Ondo. Lase, itasun ezin behar dugu. Galdu ditu gure kide guztiak. Nahiko lase itasun ezin lortu behar dugu, bestela.
Ole, ondo, las. Thrusterrak ditugun bitartean. Ondo, vale. Vale, a ver, Eta 10 segundu irabatzen zizkigu. A ver, nago bestea, 1600 metrotara. Ondo. Ui. Joten direla. Ai, zagu kabroia. Ezin dugu hemen galdu. Begituko dugu misila. Urruntuz. Vale, ondo. Zagu kabroia. Vale, hortxe. Agur. Venga. Ole. Nago bestea etorri hona, kabroia alakoa. Non zauz. Iesik ez egin. Nirea zarela. Ole. Kostatu zaiguna. Ba, hau da gutxi gora bera jokoa. Ade Survivors Credit 0. Long compete lau mila osteun, primera. Eta hau da jokoa gutxi gora bera ikuste ezazuen pixkan nolakoa dan. Besterik ez. Ez dauka beste bundunduko zelo lan. Errondaka da nola baiteko oleadetan. Zu gerozaz gerota kideo behaguak eskatzen. Izan dezakegu. Eta 12 kill, ez dago batere txarto. Entonces call a 14.000. Eta eman digute 4.000 bostun kredito. Ez dago txarto. Nest, mesedez, karrik asko. Eskabatu da, bueno, hori berezia dena. Ezin dugu eskatu... ¿Qué me estás comentando? Hau da ronda berezia uste dut. Bai, ikusten hau da bonus ronda bat. Hemen benen aloloko eta gauza da bizirik ateratzea. Ez dakit oso ondo egin izango dudan. Hau kabroi honekin, bitor datoste. Kaizo, datoste hemen azako, Ikusten duzunez ez teko zaigu amaitzen inoiz plusa. Baina daude azako. Baina daude azako benetan. Osa, hemen helduko da punto bat, ez dakizola non demontera dauden. Vale, misila baitu dugu. Osa, beitu hori. Super combo. Eta den bagoaz. Ja, combo hori egin ostean. Lone shield ditugunez. Eskabate, babesteko. Venga. Beitu hau. Que locuron, macho. Eta bi bakarrik. Seriously, are you fucking... Osea, benetan. Eta erdi, eta...
Goaz hemendik. Lasaitasunez, hauek, ostia. Nibela hauek hartu lasaitasunez. 4 segundu, 3 segundu, 2 segundu, segundu bat, eta listo. Eta badoazte. Ba, listo. Hau da bonus ronda, ez dauka ikusten duzen ez dauka beste munduko zer jokoa. Bikaina, benetan, bikaina jokoa, bikaina nik, osea, Japon nire gustorako super ondo dago eginda. Benetan, eta orain honek lotzen duguna da, diru ez da ez bana biltzartu, kreditu ez da, 4.500, Nest, bueno, ditugun informazioa ikusi ditugunak, hobeto esan da, eta 4.500, nonetarko 5.000 bomber, 4.000 hartuko ditu hauetako pare bat. Eta interceptor batzuk. Eta listo. Eta honekin izan se akabo, osea, beste niveltzu hau egingo dugu, eta listo. Hau izango da gure saiotzoa. Venga, nondik, hortik, venga, primeran, haien bilagoaz. Baitu ze polita, osea, eszenatokiak dira benetan impresionanteak. Osea, haundeak dira, ondo... Osea, ondo manejatu alzara, super ondo eginak. Ondo. Pare bat misilo beto bada espada. Olan bate baditu egiten badau, beste ezin du. Guztio garen bila, joder. Ondo, ondo, ondo. Vale. Wave incoming. Nondik. Parra pa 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 parra pa pa. Haien bila. Ole, ole, ole. Combo hiru. Misil bakarra bada. Ondo, ondo. Ondo lagunok. Ondo goaz, momentuz. Nun. Ja. Hauko ditago. Interceptor bat galdu dugu, hemen erruz. Listo. Uehe. Zein ondo goazen, Honeiko ondo goazen, Ostia, ja, azkenen goa, joder. Baimai egiten ari gaudela primeran. Enemi fragata. Hori mai datorki guna gainera. Bildu barko gara pizkatzo bat gehiago. Kontuz lagunok, hemen jauziko dira, como moscas. Hemen fragatak hiltzeko egin behar duzuena da, eskat atal guztiak lehertu. Osea, gero eta atal gehiago lehertu, errezago izango da. Ikusten duzuen ez. Lehen ingo duguna da buelta emon. Eta... Zaitasun osoz, alpiratuko dugu hau. Nola esango zuen, hauek izango dirizila, osea, transformatzen diren bitxo batzuk divertigarriak izango zirela, osea. Venga, ukaldugula fragatarekin. Mentrukoa dago, fragataren atala ezberdinak
ariketa harina lehertzea, Sortzi eta lau, ondo, ez dago txartu. Pongo gara no barridos. Gero eta tal gehiago lehertu, hobeto. Nin gehiago egiten diozu, bera zailago defendatzeko. Epa, usten. Ostia, zoste eman nahi zen hor. Kontuz horrekin be, A ver. Venga misilak. Alik eta misil gehien hobeto. Oba super jodido ahiltza. Sortzi eta lau, ondo goaz. Ondo. Hendik dago horre erdibizirik, baina bueno. Epa, jote zaidala pillo. Listo. Horreta gutxiago, hain errezago. Nahiko puteatuta dago. Eta guk ere ez ditugulako misilak, baina bueno. Fragata dago, ja, ez. Ezin du, ez egin, no, tío. Motoretara jo. Venga ya, ni de palo. Ezin du ez egin, tío. Dekogula ja hori, ia. Epa. Ezin ditugun motorea lertu, que falso, tío. Ni benago, bueno, bera ni baino asko zer txartago dago, baina, bueno. Jep. Ea honekin ja lortzen dugun. Ondo! Hostia, fregata dago horrendik. ¡Ah! ¡Qué putada! ¡Qué putada! ¡Qué putada! ¡Ze gutxigatik, tío! ¡Qué putadón! ¡Qué putadón, chaval! ¡Ay, ama! Benetan! ¡Hostia! ¡Ze gutxigatik, jodo! ¡Kauen sos! ¡Ah! Ze gutxigatik, ze txarto sentitzen dagoen horrez. Gutxigatik. Benetan. Zein eta 6.000 diru. Eta, bueno, hau da gutxi gora bera jokoa. Besterik gabe, neu hemendik geratuko naiz partidatxo batzuk gehiago botatzen. Eta uste bezin bat zuek, bakizu eta horrengo arte lagunok. Agur!